2014ko aurrekontuak onartu berritugu. 21,2 milioi euro izango ditugu datorren urterako. 21 milioi euro Oiartzun hobea eraikitzen jarraitzeko. Urtero bezala elkarlanean landu dugu aurrekontu berria. Ekainean abiatu genuen prozesu parte hartzailea. Legealdiko proiektuak oinarri hartuta, ezinbestekoa izan da, sail bakoitzeko teknikari eta zinegotzien inplikazioa lanketa honetan. Horretaz gain, herritarren eta herriko eragileen parte hartzea ere ezinbestekoa izan da. Auzotako bileretan zuek egindako ekarpenak ere jaso ditugu aurrekontuan. Aurrekontu orekatua dugu. Sarrerei esker, orain arteko zerbitzuei eutsiko diegu eta berri batzuk martxan jartzeko aukera ere izango dugu. Eta hori dela, Oiartzuarren poltsikoak ahalik eta gutxien ikututa, dakizuen bezala udal zergak 1,5 puntuz besterik ez ditugu igo, eta gainera eutsiko diegu orain arte bezala familia zaurgarrientzako ditugun hobariei. Aurrekontu osoaren erdia baino gehiago, 10,8 milioi, herritarren bizikalitatearekin zuzenean lotuta dauden sail eta proiektuetarako izango da. Ongizaterako, etxez-etxeko zerbitzurako, euskerarako, kulturarako, kirolerako, hezkuntzarako, feminismorako, gazteriarako eta hirugarren adinerako besteak beste. Aurrekontuaren herena 7,3 milioi lurraldeari lotutako sailentzako izango da. Hau da, mendia eta ingurumena zaintzeko, mugikortasun jasangarria sustatzeko, energia berriztagarrien aldeko apustua egiteko eta nola ez ur eta hondakin zerbitzuak mantentzeko. Herri berdinzalea, bizia, jasangarria eta euskalduna lortu nahi ditugu. Eta horretarako 10 proiektu dauzkagu esku artean. Nora heldu nahi dugun badakigu eta horretarako bidea trazatuta daukagu. Zu ere gurekin etortzea nahiko genuke.